bere biziko espioiak. Goizeko 9:04 Beverly Hillseko aldiria. Kaixo, etxeko Andrea altzara. Ba, bai, etxeko Andrea naiz. Orduan zure zorion eguna da gaurkoa. Salikeiren hiri inguruko kosmetika lerro berri paregabea erakutsi nahi dizut. V bikoitza o V bikoitza. Goizeko 11:00 pasatxo, Beverly Hillseko institutua. Orduan noiz izango dut eskutuko MAP-ko pina. Elkartean sartzeko bataioa bukatu bezain laster. Gogoan izan MAP-ko lehen araua. Neskak debekatuta daude. Inori elkartea aipatzen badiozu, kalera joango zara zuzenean. Neskak debekatuta, Ikusiko dugu hori. Kaixo, mutilak! Zertaz ari zarete izketan? Zertaz ez, Clover. Gure gorputzeko masak Merkurion zenbat pisatuko duen eztabaidatzen ari gara. MAP-ko pinarekin ala MAP-ko pinikabe? Zer pentsatuko ote dute beste ikasleek zuen eskutuko elkarteari buruz? Galdetzera joango naiz. Ez, itxaron! Nigel, zaindu inor datorren. Ez zaizu interesatuko. Mutilen gauza aspergarriak egiten dituen elkarte aspergarri bat da. Horregatik ez dugu neskarik onartzen. Aizu, nien naiz edozein neska. Zuen elkarteak sinesgarritasuna izatea nahi baduzue, honako honen gisako kide bat behar duzue, eta ez dut ezezkorik onartuko. Ongi da, erekin kontsultatu eta erantzungo dizugu. Bai, hitz egin, baina ez luzatu. Eta nik esan diot, ez dut ezezkorik onartuko eta erantzun dit, erekin kontsultatuko dut, ez dakit zer den baina. Wow, eskutuko elkarte bat, oso misteriotsu eta kitzikagarria ematen du. Bai, eta zehazki zertan aritzen dela esan duzu elkartea. Batek daki kokolo hoiekin, bostaxola gainera. Kontua da, ez dagoela kampusean Clover kanpoan utziko duen elkarteri. Veteranoren batzuk armairuan giltzatu duten hasiberriren bat izango da. Freskagarri makinaren atzean sartu nindutene. Barkatu, Andereñoak, batzuetan bupen tunelak nahastu egiten dira pixka bat. Zuzendu ba, mesede, zurrena berriro deitu aurretik. Neskak, nire laguntzaile berria aurkeztu nahi dizuet, Dina. Kaixo! Baneukan zuek ezagutzeko gogoa, txunditutanago zuen lan bikainarekin. Mil esker, ongietorri bup taldera. Munduan zehar gertatzen ari den fenomeno isili eta kezkagarri baten berri izan du bupek, eta orain estatu batuetara iritsi da. Wow, arropa den planoa ere badaukazu? Dirudienez, emakume baketsuak oldarkor bilakatzen dira bapatean eta jendea jipoitzen hasten dira. Erasoak gertatu diren tokiak adierazten dituzte argiek. Wow, hori da argi mordoa. Gehiegi, ezin gara arazoaren muinera iritsi, horixe izango da zuen egitekoa. Mil esker, Dina, ez dakit zer egingo nukeen zugabe. Orain lan tresnak, soka jauzirako gerriko luzagarriak, zirimola 3000 hile lehor gailua, 24 argazkiko mini kamera, birimilkatutako sokadun hilesarea eta bizkar zorro propultsatzaile. Begira ze polita den argazki kamera. Dira, tea hartuko dugu ekarri dituzun etxean egindako pasteltxo gozoekin? Ginsena gomendatzen dizut. Hona da osasunerako eta indar berritu egiten du. Eguerdik ordu bat terdiak, Sacramento, California. Kaixo, Jon Sandereñoa? Harrigarria, harrerakoak esan du hemen zegoela. Aprobetxa dezagun aukera, ezer aurkitzen dugun ikusteko. Zaindu inor datorren. Jon Sandereñoa? Emakume zitalorrek bidali zaituzten hiri azkena emateko? Ez, hain zuzen bupekoak gara eta zure kasua ikertzen ari gara. Kostako zaio hori tapatzeko jertxelepo altu bat aurkitzea. Jon Sandereñoa, badakizu zer kaserretu zuen zure erasotzailea? Behar bada, laranja koloreko traje honek aterako zuen bere honetik. Badakizu, kolore gorriak zezena bezala. Nire arropako solasaigarriak direlakoan nagoni. Uste dut edertzeko kosmetikoak saltzen ari nintzelako sutu zela hain zuzen. Bapatean begiak. Gorri-gorri jarri zitzaizkion eta lepotik heldu zidan.
Jon Sandereñoak poliziari egindako aitorpenaren arabera, erasotzaileak borroka libreko giltza mordoa erabili zuen berarekin. Niri iruditzen zait oraindik ez dela bere onera etorri. Egundoko lelokeria iruditzen zait esan duena, begiak gorritzearena. Ara, mezu bat. Beverly Hillsen gauean izapen bat. Han egongo den izerdi usainarekin? Zonezkoen borroka libreko proba bat balitz? Nik paso, orain guazen Texasko Makalenera. Antza denez bolaiokoan zebilen gizon talde bati eraso diote emakume oldartsu batzuek. Arratsaldeko 2:12 gutxi, Bolatokia, Texas. Emakume guztiak, handiak, sendoak eta oso oldarkorrak ziren. Bapatean agertu dira eta inguratu egin gaituzte hementxe Bolatokian bertan. Eta zuek ez duzue hasi borroka? Behar bada bake-bakean geundelako aserretu dira. Harrigarriena da Dinsmore Andrea Bolatokiaren jabea tartean zegoela. Ez dut sekula horrela ikusi. Soinean daraman alkandora hori edo norsutan jartzeko modukoa da. Mia dezagun Dinsmore Andrearen bulegoa ea ezer badagoen. Bolatokiko segurtasun sistemak grabatu ote du erasoa. Begira, emakumeek borroka libreko giltzak erabili dituzte bolariak jipoitzeko, Jon Sandereñoak aitortu bezala. Argi dago erasoak borroka librearekin lotuta daudela, baina hori baieztatuko duen froga bat behar dugu. Aizuen, eskak, ikusi pantalla babesgarri hau. V bikoitza o V bikoitza? Ara, lehen bidali didaten gonbidapen bera da, baina hau Dinsmore Andreari zuzenduta dago. Uste dut aurkitu dugula bila zenbiltzan froga, sari. Arratsaldeko 7:05 minutu, biltegia, Beverly Hills. Gonbidapenarekin bakarrik sar daiteke. Neskak sartzeko beste moduren bat aurkitu beharko duzue. Ez kezkatu, guazen Alex. Gonbidapena. Ongi etorri ikuskizunera, aizta. Sarri antolatzen dira honelako ikuskizunak, hemen? Nik dakidala aurrenekoa da. Gaungoizean hartu dut gonbidapena. Ara, nik ere bai. Prest al zaudete borroka libreaz gozatzeko, neskak! Ea amazona hoiek arrastoren bat utzi duten. Izilik ibili behar dugu. Nuke gain eska horietako batik lepotik heltzerik. Iritsi da erreklutatzeko azken gaua. Azkenean emakume batza nagusituko da. Ikusi duzu nolako emakume puskak diren. Bai, eta baita sentitu ere. Mia dezagun gela hori, aire girotuaren sare batako ate gainean. Hementxe da. Jerryren armairuan baino zabor gehiago dago hemen. Kaixo, Clover, Mandy naiz. Mandy? Aizu, ez dakit ze mutil kendu dizudan oraingoan, baina une txarrean deitu duzu. Ez da horrelako ezer. Zera esan nahi nizun, jakin dudala mutilen eskutuko elkartean sartu nahi duzula. Zer? Nola izan duzu horren bari? Mesedez, badakizu institutuko pertsona informatuena naizela. Dena dela, ze axola dizuzuri? Mesede batekin dizut, zuri elkartean sartzen usteko bultzatu ditut mutilak. Batekin behar dugu, nestok. Gero arte... Ze azpikeria eta note da bilorain.
Orain nire armada hasiko dut. Gaur gauean emakume batza indartzen ari da. Bihar zilegi dagokigun tokia eskuratuko dugu mundu honetan. Gizon guztiak garbitu egingo ditugu, eta hautatuak ez diren emakumeak ere bai. Gero esango dute borroka libreak ez duela violentzia eragiten. Erokeria hutsa da hau, sama aurkitu behar dugu. Jendetza honetan, nola? Bizkar zorro ez baliatuta. Horra hor, non dagoen? Sam, eskerrek aurkitu zaitugun. Kaixo, jaramonik ere ez? Oso itxusia da bizkarre matea. Emakume batzaren etxaiak zarete! Nahikoa da, Sam. Zergatik jokatzen duzu horrela? Gure kausaren grina barneraino sartu zaio horrakorri. Ekarri dazue. Noiz egingo ote ditu bupek zabor kontrako uniformeak? Nora eskutatu dira denak? Jerriri deitzera noa. Kaixo, neskak, ze moduz egitekoa? Gaizki baino okerrago. Sam seko erotu da eta eraso egin digu. Behin, bata, benetan gaizki orduan. Jerry, badakizu ezer emakume batza izeneko bati buruz? Bupek mundu osoko datu basean begiratzea iradokitzen dut, neronik aurkituko dizut. Mil esker, Tina. Emakumezko gerlarien antzinako talde bat da. Mito bat zela uste izan zuten luzaroan. Euren helburua mundua gobernatzea zen, gizon guztiak eta emakume haulak hil ondoren. Mil esker, Jerry. Bildu ditugun frogen irudi digitalak bidaliko dizkizugu. Osondo, agur. Emakume batzaren kontu hau guztia, sineskeria hutsa iruditzen zain niri. Ez dakit ba, Samen jokabidea ez da bateren normala. Frogak aztertuko ditut. Lehen ikusi dudan liburu bitxia. Hau zer dela esango zenuk? Zerrenda antzeko bat ematen du. Begira, hemen Samen izena, eta Samen amaren izena, eta haren amonaren izena. Eta hemen Mary Dinsmoren izena, eta haren amaren izena. Zuaitz genealogiko bat dirudi. Eta izen guztiak Arielen ganadoaz. Elkarteko emakumezkoen leinua da inondik ere. Horrela aurkituko ditu Arielek gerlariak. Eta gero, borroka libreko ikuskizun batera gonbidatu eta hipnotizatu egiten ditu nolabait. Baina nora eramaten ditu? Oh? Behar bada Arielen oinatzak arrastoren bat emango digu. Arielen oinatza, erabat errauts volkanikozkoa da, eta Santa Elena mendikoa bakarrik izan daiteke. Orduan, han aurkituko dugu Arielen gordelekua eta agian Sam ere bai. Neskak, dezifratu dut arrizko egutegiaren kodea, egia esan Dinaren laguntzarekin. Dirudienez, emakume bazaren harria udazkeneko lehen hilbete denean erabili behar da. Aurten azaroaren 2an izango da. Oh, gaur gaueko 12etan orduan. 2 ordu baino gutxiago dauzkagu Ariel geldiarazi eta Sam salbatzeko. Orduan hobeduzue azkar ibiltzea. Gaueko 12:18 gutxi, Santa Elena mendia. Ongi, orain azkar ibili behar dugu ez ustean. Rapatzeko! Ara, ikusten alduzue hau. Neskatxori buru pare patetiko bat nire plana zapuztu nahian. Guri esaten diguzu patetikoak? Zuzara mundua menderatu nahian dabilena borroka librearen bidez. Eraman itzazue probalekura. Hau ez zait bat ere gustatzen. Luzaro egian eko naiz gaurko gaua iritsi zain mutur zikin hipergogotxu tentel pare bati izorratzen usteko. Sam!
Akabatu egin behar dira duinak ez direna. Esaten dute maite ditugunak bakarrik mintzen ditugula. Zuen eskalagun espioiak bai estatuko du egia dela. Amabiak 10 gutxi. 10 minutu bakarrik dauzkagu Ariel gelditzeko. Sam, etortzaite zeure onera. Geukara, Alex eta Clover. Gogoratu mundu osoko lagun minenak garela. Emakume batzaren etzaiak ez dira nire lagunak. Zira, Sam, begiko horriena eta txistua jozearen aspergarria bihurtu da. Gutxi falta da unibertsoan aparteko lerrokadura gertatzeko. Mundu guztiko gure aizpak esnatuko ditut eta lekez geurea denaren jabeekin kokara. Bizi bedi emakume batza! Bizi bedi emakume batza! Bizi bedi emakume batza! Ja! Eman amore eta bioz bera izango naizu hiltzeko orduan. Tira, agintzen didazu amore ematen badut, te pixka bat edanez hitz egingo dugula. Ez da ezergatik, baina oraindik ez daukagu hiltzeko gogorik. Ze gertatu da? Nola etorri naiz ona? Eta zergatik nago dena lokastuta? Ez duzu ezer gogoratzen? Gogoratu? Zer? Arielen trantze hipnotikopean egon zara borroka libre ikuskizunaz geroztik, hautatuetako bat zara. Zergatik hautatuko ninduen bani? Zure eren amonaren gatik. Hautatuetako bat zen, odolean daramazu? Sineskeria hutsak dira hoiek. Egongo da beste azalpenen bat. Agian, baina duela 2 segundo, begiak gorri-gorri zen euskan eta jipoitu egin duzun. Lokatzak indargabetu egiten du Arielen harriaren almena. 3 minutu bakarrik dauzkagu Ariel gelditzeko. Laurogeita 10 segundo. Kendutza zuen paretik. Ea askatzea lortzen duzuen. Astera doa. Zureak egin du aizpa. Oker zaude, hasi baino naiz egin. Aurregin behar diot. Itzul zaitez nikana, zure patua da gerlaria izatea. Errauts volkanikoa. Ia! Ez dut uste laguntzaile lanposturako egokia zarenik dira. Itzuliko naiz, eta egunen batean emakume batza munduaren jabe izango da! Desagertu egin dela ematen du. Nora alde egin du? Bosta xola niri itzultzen ezten bitartean. Bai, baina Ariel berriro ikusiko dugun susmoa daukat. Goizeko 9:00, Beverly Hillseko institutua. Bizkor, ikusiko duzu nolako sorpresa. Baina zede montre da. Isilik, mesedez! Zin egiten duzu ez diozula inori emango gure ezkutuko elkartearen berri? Gure hori kodea beteko duzula?
Eta beste gauza guztien gainetik, maitatu eta babestuko duzula? Baietz uste dut. Zure nagusi gisa eman zaidan ahalmenarekin, zure zinitzak onetxi eta MAPko kide ofizial izendatzen zaitut. Bai, jongi nahiako dut argiak piztuta. Eta orain norbaitek esango aldidazue zer esan nahi duen EEk. Erle erregina, jakina. MAPko erregina. Ongi, eta zer esan nahi du MAPek? Mandi aparta da. Gure elkarteak institutuko neska ederrena goresten du. Mandi da EEa? Nor uste zenuen ba? Orain, sarbidea lortzeko, eman masajea oinetan ateluma honekin. Horrek bakarrik erlaxatzen nau egun oso eskolan igar ondoren. Utzi da zu hemendik irteten. Ezin zara irten, behin sartutakoan, kidea zara betiko. Ekina, azkar, Clover. Ez eduk ezain arle erregina. Bere biziko espioiak. Goizeko 9:04 Beverly Hillseko aldiria. Kaixo, etxeko Andrea altzara. Ba, bai, etxeko Andrea naiz. Orduan zure zorion eguna da gaurkoa. Salikeiren hiri inguruko kosmetika lerro berri paregabea erakutsi nahi dizut. V bikoitza o V bikoitza? Goizeko 11:30 pasatxo, Beverly Hillseko institutua. Orduan noiz izango dut eskutuko MAPko pina. Elkartean sartzeko bataioa bukatu bezain laster. Gogoan izan MAPko lehen araua. Neskak debekatuta daude. Inori elkartea aipatzen badiozu, kalera joango zara zuzenean. Neskak debekatuta, Ikusiko dugu hori. Kaixo, mutilak! Zertaz ari zarete izketan? Zertaz ez, Clover. Gure gorputzeko masak Merkurion zenbat pisatuko duen eztabaidatzen ari gara. MAPko pinarekin ala MAPko pinikabe? Zer pentsatuko te dute beste ikasleek zuen eskutuko elkarteari buruz? Galtzatzera joango naiz? Ez, itxaron! Naigel zaindu inor datorren. Ez zaizu interesatuko. Mutilen gauza aspergarriak egiten dituen elkarte aspergarri bat da. Horregatik ez dugu neskarik onartzen. Aizu, nien naiz edozein neska. Zuen elkarteak sinesgarritasuna izatea nahi baduzue, honako honen gisako kide bat behar duzue, eta ez dut ezezkorik onartuko. Ongi da, erekin kontsultatu eta erantzungo dizugu. Bai, hitz egin, baina ez luzatu. Eta nik esan diot, ez dut ezezkorik onartuko eta erantzun dit. Erekin kontsultatuko dut, ez dakit zer den baina. Wow, eskutuko elkarte bat. Oso misteriotsu eta kitzikagarria ematen du. Bai. Mento, California. Kaixo, Jon Sandereñoa? Harrigarria, harrerakoak esan du hemen zegoela. Aprobetxa dezagun aukera, ezer aurkitzen dugun ikusteko. Zaindu inor datorren. Jon Sandereñoa? Emakumezita lorrek bidali zaituzten hiri azkena emateko? Ez, hain zuzen bupekoak gara, eta zure kasua ikertzen ari gara. Kostako zaio hori tapatzeko jertxelepo altu bat aurkitzea. Jon Sandereñoa, badakizu zer kaserretu zuen zure erasotzailea? Behar bada, laranja koloreko traje honek aterako zuen bere honetik. Badakizu, kolore gorriak zezena bezala. Nire arropako oso lasaigarriak direlakoan nagoni. Uste dut edertzeko kosmetikoak saltzen ari nintzelako sutu zela hain zuzen. Bapatean begiak. Gorri-gorri jarri zitzaizkion eta lepotik heldu zidan. Jon Sandereñoak poliziari egindako aitorpenaren arabera, erasotzaileak borroka libreko giltza mordoa erabili zuen berarekin. Niri iruditzen zait oraindik ez dela bere onera etorri. Egundoko lelokeria iruditzen zait esan duena, begiak gorritzearena. Ara, mezu bat. Beverly Hillsen gauean izapen bat. Han egongo den izerdi usainarekin? Zonezkoen borroka libreko proba bat balitz? Nik paso, orain guazen Texasko makalenera. Antza denez bolaiokoan zebilen gizon talde bati eraso diote emakume oldartsu batzuek. Arratsaldeko 2:12 gutxi, Bolatokia, Texas. Emakume guztiak, handiak, sendoak eta oso oldarkorrak ziren. Bapatean agertu dira eta inguratu egin gaituzte hementxe Bolatokian bertan. Eta zuek ez duzue hasi borroka?
Behar bada bake-bakean geundelako aserretu dira. Harrigarriena da Dinsmore Andrea bolatokiaren jabea tartean zegoela. Ez dut sekula horrela ikusi. Soinean daraman alkandora hori edo norsutan jartzeko modukoa da. Mia dezagun Dinsmore Andrearen bulegoa ea ezer badagoen. Bolatokiko segurtasun sistemak grabatu ote du erasoa. Begira, emakumeek borroka libreko giltzak erabili dituzte bolariak jipoitzeko, John Sandereñoak aitortu bezala. Argi dago erasoak borroka librearekin lotuta daudela, baina hori baieztatuko duen froga bat behar dugu. Aizuen, eskak, ikusi pantalla babesgarri hau. V bikoitza o V bikoitza? Ara, lehen bidali didaten gonbidapen bera da, baina hau Dinsmore Andreari zuzenduta dago. Uste dut aurkitu dugula bila zenbiltzan froga, Sam. Arratsaldeko 7:05 minutu, biltegia Beverly Hills. Gonbidapenarekin bakarrik sar daiteke. Neskak sartzeko beste moduren bat aurkitu beharko duzue. Ez kezkatu, guazen, Alex. Gonbidapena. Ongi etorri ikuskizunera, aizpa. Sarri antolatzen dira honelako ikuskizunak, hemen nik dakidala aurrenekoa da. Gaungoizean hartu dut gonbidapena. Ara, nik ere bai. Prest al zaudete borroka libreaz gozatzeko, neskak. Ea amazona hoiek arrastoren bat utzi duten. Izilik ibili behar dugu. Nuke gain eska hoietako batik lepotik heltzerik. Iritsi da erreklutatzeko azken gaua. Azkenean emakume batza nagusituko da. Ikusi alduzu nolako emakume puskak diren. Bai, eta baita sentitu ere. Mia dezagun gela hori, aire girotuaren sare batako ate gainean. Hementxe da. Jerryren armairuan baino zabor gehiago dago hemen. Kaixo, Clover, Mandy naiz. Mandy? Aizu, ez dakit ze mutil kendu dizudan oraingoan, baina une txarrean deitu duzu. Ez da horrelako ezer. Zera esan nahi nizun, jakin dudala mutilen eskutuko elkartean sartu nahi duzula. Zer? Nola izan duzu horren badi? Mesedez, badakizu institutuko pertsona informatuena naizela. Dena dela, ze axola dizuzuri? Mesede batekin dizut, zuri elkartean sartzen usteko bultzatu ditut mutilak. Batekin behar dugun, estok. Gero arte... Ze azpikeria eta note dabil orain. Eta zehazki zertan aritzen dela esan duzu elkartea? Batek daki kokolo hoiekin, bostaxola gainera. Kontua da, ez dagoela kampusean Clover kanpoan utziko duen elkarterik. Veteranoren batzuk armairuan giltzatu duten hasi berriren bat izango da. Freskagarri makinaren atzean sartu nindutene. Barkatu, Andereñoak, batzuetan bupentunelak nahastu egiten dira pixka bat. Zuzendu ba, mesede, zurrena berriro deitu aurretik. Neskak, nire laguntzaile berria aurkeztu nahi dizuet, Dina. Kaixo! Baneukan zuek ezagutzeko gogoa, txunditutanago zuen lan bikainarekin. Mil esker, ongietorri bup taldera. Munduan zehar gertatzen ari den fenomeno isili eta kezkagarri baten berri izan du bupek, eta orain estatu batuetara iritsi da. Wow! Arropa den planoa ere badaukazu?
Dirudienez, emakume baketsuak oldarkor bilakatzen dira bapatean eta jendea jipoitzen hasten dira. Erasoak gertatu diren tokiak adierazten dituzte argiek. Wow, hori da argi mordoa. Gehiegi, ezin gara arazoaren muinera iritsi, horixe izango da zuen egitekoa. Mil esker Dina, ez dakit zer egingo nukeen zugabe. Orain lantresnak, soka jauzirako gerriko luzagarriak, zirimola 3000 hile lehor gailua, 24 argazkiko mini kamera, biribilkatutako sokadun hilesarea eta bizkarzorro propultsatzailea. Begira ze polita den argazki kamera. Dira, tea hartuko dugu ekarri dituzun etxean egindako pasteltxo gozoekin? Ginsena gomendatzen dizut. Hona da osasunerako eta indar berritu egiten du. Eguerdik ordu bat erdiak,